Kontuen ganberak Nafarroako Unibertsitate Publikoaren iazko kontuak aztertu ditu. Ekitaldian, NUPek 107 milioi gastatu eta 117 bildu zituen. Langilerian 77 milioi gastatu zituen, ondasun eta zerbitzuetan 17 milioi eta inbertsioetan 9 milioi. Diru sarreretan transferentziak dira nagusiak 100 milioi. Hoien artean dago Nafarroako gobernuaren diru ekarpena 77 milioi. Next Generation izeneko funtsen bidez 8 milioi jaso eta 2 gastatu zituen. Tasa eta prezio publikoen bitartez 17 milioi bildu zituen. Iazko amaieran, unibertsitateak 9.200 ikasle zituen, gehienak graduko ikasleak. Unibertsitateak ia 2.000 langile ditu, 1.100 irakasle, 500 administrazioan eta 285 ikertzaile kontratatu. Kontratazio maila handia dago langilerian, batez ere administrazioan 146, irakasleen artean 109 dira kontratatuak. Unibertsitatearen finantza egoera ona da. Azken urteotan hobera egin duten ekonomia adierazleen artean 2 azpimarratu behar dira. Diruzaintzako gerakina 3 milioi eta diruzaintzako saldoa 37 milioi. Unibertsitatearen kontuek ongi islatzen dute ondasunaren irudia eta finantza egoera. Legezkotasunaz ere aldekoa da txostenaren iritzia, unibertsitatearen kudeaketak legedia errespetatzen duelako.